Abenduaren lehen da biziko goizeko zazpiletan zen, Templo santuan egonduan naiz sermoi eder bat aditzen. Jesusen jaga preziosuak asteranua berritzen, zeruko aita laguntzaidazu entendimentu zargitzen. Nere kristabak birian dator azken juizioko eguna, jakina dago begiten bistan ikusi bihar deguna. Josefateko zela isantuan, trompetak soinu iluna, galduak penai eramango du justuarentzat fortuna. Munduko gauzen errematia dakarrazken juizioak, hauts bihurtuta utziko ditu herrita palazioak. Mendiak lertu alkarren kontra erreinoetan nazioak, sententzi hori botako digu Jesusen bendizioak. Itxasuak su eguzki jailun, ilargi jaudolak hartu, lurrak ikarai eta gainera herri jodanak agortu. Munduko gauza bali Josuak erretaikatz bihurtu, pekatariak umil gaitezen badazerekin bildurtu.